Azpeitiarrak. Azpeitiarrak gortu zindanak Azpeitiarrak. Hoi Donostiarrak eta Zumaratarra egin izena. Era bat anak. Bai, Azpeitiarrak inoak ezagutu nago jaiotzen. Gure demora. Eta ni neu izan ditutenak, gure etxin izan dienak, danak etxin izan dien. Oina. Gu adibidez, edare berdineko ditu, berdin txamarreko egire Ameriketako, gu Donostia ez egin. Zego papela egiteko garaien ezan berriz ez eginean, mame jaio zaba. Ez, presidentzia egitz. Izena egin hola egitze ginen, izenak egozera oso zaten bazen duen, izen hori hitzu gabez barrun. Adibidez, Josune zuen ipinite, batailu da bai, baina gero juzgauen Maria Jesus interpretasun behar. Gizona beti asmatzea oso zen, zirkustantzia bagoitzin nola bizite orduan. Baina guz genuen orduan beste sentitzen nola politik eta historia horiek. Gu orduan ez gara ezkaitu izan potazio behar. Biak egin balde Donostira, eta zigimentu idea. Asko ediko handik egin dut, baina eta balitzen. Hombre, eta gero, bai. Trenata bogailu edo alde bat zeno, oina eskura, janda. Edo alde eta trenin jori. Baina hori da goroto hori. Bueno, orduan batzu perseigu gorotu zio. Franko, ikuputa hori, itxia zen, hori, aiba dio. Bai, ezuan, ona baina, niretzako, bueno, uno más. Gugu mie, ez gendu nomeste. Ez, umetan ez gendu kontrolatzen nomeste. Urazuke txintxo-txintxuek, diroik ez, janik ez. Nikulan familia horre gatatzen. Nikula, hori familia handik ez egin. Bai. Eskolan, bai, zin nahikolan hori zen, enkargo mateiti igual. Enkargo mateiti, amuko azuntzako, edo, segun. Ono supermerkai beta etzan. Ego ibizinaiz, jesuitenetako eskolizatu gehien. Eskola, moja ziren. Bestia, esklabak. Mixiko dira. Maristek eta. Maristek dira. Gero, horrek izan. Mojak. Bai. Iru hitze bai. Iru. Olatzi. Gero, maristek. Olatz katekista dira. Lau, hori. Eta bosgarrena publikoa. Orduan pixket, ni uste diferentzia zezala pixket, ez dakit, zango zen zuek. Eskola batzu ziren, adibidez, esklabak, eskoli gondon bat ez dela, haitzen nunik, baina zagoen ipinite aurre egintzunak, eman zuen eskoli doain ematekotan. Eta orduan aurre, horri entzaukabenak, eta holako, eta gero beste egintzi, aurre doaintzak. Gero misiko dira pixke berkeitxo. Jesuitinak pixke gaizti jo. Ni izan ere eskola kontu, izan ere bazara jena bazien mutila azkarrak, baina askotan igual, etxin gehatzen ziren igual, gurazio laguntzeko, gana hona hori nitulen iteko, edo zerbait bat ima zegoen igual, utzein itezen genda, egun hortako eskoli utzein, eta besti baina azkarro izan arren, atzeapenak ez zuen. Euskari, ez izkuntza egiten. Eskuntzia, euskari. Kalien dara esperaz. Igual neska, neska igual ni berezituko nuke pixken, gotezin igual kolegioa eta gero pixke gehiatzen bena hartin igual erderaz pixke gehioa, ez? Bai. Hame gehiena arotzeien zen. Arotzeien eta gero mekanika. Mekanika, zaten gero esentea, egin hartu zuen da. Eta nire anak edanak arotzeien. Ondi jenetik azite, Damazozkoe, ondi jene zeu zan. Ondi jena goiek. Gero, Agirre Hermanos. Gero horrena Azbi Kompainia. Horre famosu zan Espainia mailen, Franco atozu zan, eta Andriro urtero atozu zan honea. Mueble almazen eza ikustea, esposizio da ikustea. Bata, hiru ondi jenetik bakarra. Bakarra, asko behar. Azko Kompainia. Ez dira itxite. Damazoneko eta da itxigin da, horre? Ez da zen joan duen dago. Lazaren itxite. Lazarea. Oin mueble ez da jara oso gutxi dago. Eintzan, zea bate, auditorio bezala, eintzan herriko gitzin zertzauen jakiteko, porque, claro, leheno zauen da, eurre krisizin ezartzen bazan, herri guzti ezartzen krisizin. Orduan nola zauen, ze enpresa zauen, eintzen, oin diversifiko dago. Turismo etortza da, turismo loiola bai. Loiola etortzei autozkaik, eta gero alde egiten, hemen turismo oso gutxi dago.
Zazu batean frantzesa asko. Bueno, hori. Asko. Txaponak eskatzen jartzen duen, autobusa pasatzen hamin da, Bai. museu, ferrokarrilena, adibidez. Otku bin, baina oso du bai. Jende asko ibiltzea, Baina oin kendu ide. Oin kendu ide, batxan ibiltzia. Metroko nauzile bi aldu indebe eta Azarre da biltzea. Erdogo, eman dioela, tengo azezantune, hemen beko zeak esatzu, eta benaku, lehen gortik hendi bi altzen, ibili ginen, eta bakarra zuen. Eta zer pasatzea eta ezke hori martxan ez da jente egitortzen. Katalanak eta Bilbo aldetik enta edo. Bilbotik ikenare, nik itxitek ikusten dut. Baina oin geldi nola hau. Jende asko mikin eta asko. Musu ondo baino ez da ikiz. Romele egote zen hemen plazan, dana bizten da zueltu, eldut teitie bekatu zen. Txau, jesu bitek etxera uste. Oin zanera ziotan egiten zen. Medalli horitek enduko zizu. Zu baina urte guztien, ai, apotet ezin zen baina. Medalli kendu. Baina zaina ziotan, baili, jota kioskun buelta baino benditxura gazko. Oin ino bestu iten datzaz. Pero eskutireko nizik. Eskutireko neare bai. Haitek honera baituko eskutilez bueno, kontinuamente. Zine ikustera eskutireko tegineko jaio. Segun zeitzauek, kapilatzeko plana, hori hori zen. Eskutire, haitek bai hongo dut. Horretik egin asko, ikustezu. Irutetik egin batek kanpoko dauke, bestik bai. Zari naziotan. Gero San Sebastian, patroiena, hori da. Zain nazio Gipuzkoa. Eta besti da, herrikua San Sebastian, patrona. Eta gero, gainentzin, karnabalak, festazko Beti festatan. Azpedien ez da txarra izan. Beti gau pasa, gaztien. Ba, jendiek asko, oin erosi ditu eta bestatzu ez, asko, hasi zen bakura zuen eskontzeko trajekin deola. Hasi zin ertetzen amagomi bakrean erosite. Bai. Aiebok egin deo, osea. Baina lanak, emakumeekitak zonezko gerleanten jantzite, aia, ala izatea bai. Hori, baina zeginen, egin bergen duela agortzaini, nema, Dia paisek zatu zen. Bai, Dia hori paisek dia bai paisek. Donostiara zin. Don Baltasar, tanto Cecilio la Bolaza. Don Baltasar ez da izan binezu. Eta haiek zin, Donostiara zin, eta hemen, San Sebastian celebratzen zuten amezan xera, zatik ezein tamborra dit, hasi zin, aurrekin hasi zin. Zain ez jogo festa izin zin oso aristokratiko izate bateago. Zan edet, etzan partizipatigo. Oin gauze gehiago bitzaituela. Ez que orduan izaten zen, goizin diana, bezan hau zile konzertua, nazezenak. Eta gero txikitegu, kanpo jendi torzen zan. Itxakon bidauek. Asko taberni, beti izan da taberni. Bueno, ontsa da horrenak Eta eta zaharren gehiago danak ez. Batzuek, Danak ez, batzuek, lehen gehiago, diskoen, Nun, hemen, taberna gehiago. baikazko hau zarren bai. Baite, Oin hau bat, likido horrea. Zerrik egin bat ezek, pelotaren mugarrik, tako txiki nekuen, ustara nekuen, polki nekuen, eta perro nekuen. Dana kontaioz. Lau. Hemen erdik aline, pile bat, zagardotelek, zagardotelek asko, dena gutxine dena gutxine izan ziz. Lehen zinak ea itxeteko berdi daure. Zeak, komestible guen, oie, ja, super hiperrak eta oie, dara, garpin. Oie, asko ezagertu txikitek, Europa dendak eta oie, lehen guen, zeiuko jo beginenak, bat itxiko zen. Kalo, esan dune, tabernak parte berri handao, aren esplazote dago eta orduan. Hoi dute zeaten da, eta ping-pong nahi ba. Lehen zaztrina, ez? Bai, zastri, Gure mutik egitxe. Izango zen igual, Emakumik postu nuena. rekadistek, itezen lana, rekadistek zin. Goi baina. Berri bagoitzi, hemen bio hiru gaituan, rekadistek errekau egiteena, hortiatu. Rekadistak, los que hacen recados, esatea bezala. Apeleu, gutxinez bi, Bi, ongo zin. txantxo eta... Eta beste pesako, beste batzuriko hori, Bai, horrena. Orduan, baina imaten zuen, o dokumentazioa bertzen dule pasaporti, Eta behak ekartzen zizu. eta beste zoze bertzen dule, eta baina imaten zuen. Eta merki hortetzen zizu. Claro, haile gustatik itxerizizin,
Etortzin iluntzin, zazpi da hogei no, ez da guzti etortzen. Etxe ez partitzen. Ba, hori diferente izan. Diferente. Zestuken ez ginen azizatikoan. Handik ez. Bera, amengo jendiko izan Askoitearekin gehiago. Askoitearekin gehiago. Bateko bendik eta zestuan egin dut gutxi. Txillo, askoitearekin. Moitzeko lehen etzauen izan, Jo, eskondure gehiago india, askoitearak eta azpitearrak, zestuken gehiago. Eta zer dizkonduia, utatzen zilago, ez? Askoetik egin, zara zon, fuolakin. Gulakin atezan. Fuolakin, kontra egin Ba, ginen. Baina gainen zinolako personalmente... Herri bakoitza da bere zitazune. Hemen beti izan die, igual ezaman duenik, askoetik baino kolgezti, igual. Bai. Askoetik baino direketu gilidek hemen, gare horietan. Bai, direketu gilidea. Hemen dira irazte zan nizte izan. Handan alpargat izan bat. Eraikin garrantzitsu. Nola? Enpara dorretxie. Gero antxieta gero bururago, zera, estazen juge bai. Estazen juge. Eta gero hemen udaletxe eta amigo zera dugu. Lehotik oinarritu dezauen, lehentigen oinarritu dezauen. Gurazu golaxik izizeben, gurazu transmititzezio besti, eta gero inguruen, hemen familiken gutxi ziren, religioso madetzakoena, bai hemen aldrabeneko herrien igual gehiago duen digen, o monja edo religioso, ONG edo haren bezaxe, kanpo nuego zin, o lo que sea. Hemen bertan ezin, konbentuek, oin da horrena bat, zeak, frantziskanak. Gero zuitela esan dugu, isiko dide, zierbak, Eta Jesus Maria. Jesus Mariak, esklabak, olatz, eta Kristo Horrein. Zer behatzi ez zuen. Eta gero, zera, Loyola. Hori ni pentsatzen, Loyola zaurako. Loyolak inguruen, komentazun zituen. Gero bakoitze bereza dugitzezun, Jesus Maria dugitzezeben, kanpo jendia asko zan. Etortzen igual, incluso princesak bai. Ogarinak esatzen txikola. Jende etortzen Holandatik eta Europa guztitik etortzen. Eskolatik alaxe zan da. Eskolatik haze, gero doktrinek eta oteta da. Elketan hau izan zan. Ego pixiko dira. Hau ite marpekatu, hori ite marpekatu, eta jole. Elizea, berko.